ongi etorriak Cyborg Click saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Hemen gaude, ta postutzen nahi, zentzuten, Da ziur zuraita ere bai. Zuraita? Postetan edo bai? Ni oso posi dabil, gaitxe. Zeu izena etik orgulloso. Orgulloso. Bueno, zure izena? Xavier. Ez, nirea da hori, Vale, ez tozazuko du izena, vale, galdera bat, Xavi. Zeitxe zomen, lekitxun? Lekitxun irakasle moduan, honen irakasle moduan. Irakasle zera, vale. Osa que, lekiteko zeip edo, bueno, eskola publikokoa. Publikoko irakasle. Honena, gara bai ala bai! Hemen volumen, hemen dezibeli dauz, Da, gelan bebai, gela barrun bebai. Ondo kontroletaz normalien edo ez? Bueno, alda moduen. Bai, kontrata dauz, bai. Bueno, lanetik aparte, ezke, bueno, etxut nahi satura lanagaz, Zer guztiatzu geizen, ze animali, ze lore, ze eskaintza, zer guztiatzu geizen hemen Santo Tomazetatik? Bada zerri, aberiek ekarri dauzien, horre txarrizek, beizek eta oso ondo dauz honek ikusteko, ze normalin ez da ikusten. Batzu pentsate beti dauzela liburuetan eta ondo dauz holan direktuen ikusti. Edo plastikozkoa direla, hori txarra bada? Bai. Bueno, a ber, Bilbon unede baten behiek be plastikozkoak izen ziren, Bai. Horkazkinen konfundu diten, la noche me confunde. Bai. Bueno, Xavi, a ber, hemen dekot jokaldiren abesti zoragarri bat eskaintzeko. Nori eskiniko zigeniko urrengo abestia? Norri, ez da ipa. Danari igual ez da dozen. Bai, venga, ikasle danari. Zure ikaslei? Bai, niri eskolako guztiari. Bueno. Bueno, Xabiren partez urrengo abestia eskolako guztiei, aur guztiei, jokaldiren abesti zoragarriakin utxiko zeitxuztet. Aupa! Mexikarrak ane revoluzioz aspalditik herriak erantzun du armaturik gora beti Mexiko ta Zapata. Zapata, gure askatasuna, gure batasuna, da Zapata. Chihuahua eta Durango, da Mexiko, herria da Betiko, ai Zapata. Herria armaturik alkartuta gozearen kontra aldarrika justizizko bide ezgarika irten bide bakarra ai Zapata. Viva Emiliano, viva gure herria, da Zapata. Gure askatasuna, gure batasuna, da Zapata.
herria da betiko aizapata. Hauxe da gure kanta, Emiliano Zapata. Zaldi gainean dator, txukun zapata. Pantxo bila ondoan, armaz herri. Adakarte berria, gaurko irabazia. Denei zabaltzeko, ere indako azia. Herriak abesten du, bostasunez beterik. Hauxe da la zapata, da ez da la besterik. Hauxe da gure kanta, Emiliano Zapata, munduan ezaguna, Mexikoko zapata. Hauxe da gure kanta, Emiliano Zapata, munduan ezaguna, Mexikoko zapata. Ole! Zer nina zure izena zein ja baina? Nire izena, Bai, Pilar. Pilar. Gauzatxu bet, ze alde da, Portuko alde zarra edo barriza? Goizea portuga, Ze gertau da? Berarekin elkarrizketan ari ginen da joan da, de repente, Pilar! Pilar! Gaur ezautute egiten du balege, ikusi dutan ina dantzan. Izena du belegen, begirataz marlegen, itxaron zaio bau amaitzean. Da oso maja, etxeko alajaga, bere ondoan nago nigoxo. Oso alaina bil, inoiz alakoa bil, bere zaregetan erdi gaixo. Zunere jaun, ni berri zure txagan, olerkaritza ikasten. Nahien alintontagan, nik berriz basa jaun, saiatuko gera maitatzen. Nere umen ama, paseatzeko damaga, bietarako balio di. Egingo diotei, izango ditutzei, dozen erdi nahiko bizango daga. Hau egia baliz, saiatuko baniz, ilusio hauek betetzen. Zuk jarrai zeure gaga, nik baita neure gaga, baina utzi zaio bukatzen. Zunere jaun, ni berri zure txagan, olerkaritza ikasten. Nahien alintontagan, nik berriz basa jaun, saiatuko gera maitatzen. Zunere jaun, ni berriz zure txagan, olerkaritza ikasten. Nahien alintontagan, nik berriz basa jaun, saiatuko gera maitatzen. Zunere jaun, ni berriz zure txagan, olerkaritza ikasten.
Nahien alintontau, nik berriz basajau, saiatuko gera maitatzen. Kaixo hemen gaude Ilurretako andereño bategaz, anatzean, han enfokatu, Ilurreta! Aupa Ilurreta! Igorre! Venga, torri una, kamara, torri! Kaixo, zuri izena? Anti? Bitu, antigua koma, orduñakoa, bezala? Lekeitxo bai, baina ez ara orduñakoa ez da? Ez, ni lekitxerran ez. De porro. Nengoan, Gertakoa. Eta zer ari zarete saltzen ba edo? Betxu, ni jostu nanaz, eta ikusten duzua modun, gauzak etxuegaz, josten. Nondeko zuten die? Hemen goa izanik ba? Dendarik, etxian josten dut. Etxin ditzizu. Osake, bakizue, antiguari josteko gauza guztiek berari karbitzezu. Ez bai edo bai? Bai, hori da. Bueno, por supuesto, eta gainera oso politxek egiten da. Ikusi duten bezala, apurret elkarrizketin aurretik, ikusi, kamarie, neska motila pizkatxo bat atzera, ikusi. Antiguak, Eina eskuz ez da denak, ez da? Dana eskuz, dana. Eta ez dagoz gauza bi bardinak. Dana dira bakarrak. Oleoko kuadro bezala. Hori da. Eta pertsona bezala, bai. Bai. Eskerrak. Bueno, galdera bat, Santo Tomaseteko jando talo atzorixogaz edo gixegaz? Ondik ez. Ondik ez, amintxe nao. Ez da posible, neuke karri bitxut, nuntxe karkotzut. Segundu bat, hartu un segundu. Bai. Reportera. Salua ez dato, horreon fiskat. Baina nazu ezan salu ekarriko nazula ba, portuzik karri nazu. Iaztelten presupuestoa, gaztaiegaz dana fundidu. Eskertze hotzut, Ez horregaitik, amaiketako txu egiteko, eta gainera ikastolako, bere intzako kajatzu egiteko. Eta gainera ez da ebeki, egiz izan behar dut, ez da ebeki eta alo. Salua igual ez da behukiko. Horregaitik, baina, bueno, espero dugu honeitie. Seguro edarra. Espero dugu. Bueno, hori produkta gero, zu Juan jaten. Zuk, tranquil, neuko berba zegoetik. Bai, kaixo, antigua naiz, eta nahi duzuen guztiok hemen daukazue, kriston estanda montauta nire josteko gauzak adibidez zen jau. Hau da mantatxo bat. Mantatxoa? Bai, mantatxo bat. Gozo da tortilla. Edarra. Ai, pili! Bueno, besterik gabe, antiguanetik goazen ba beste postu bat ikustera, zerbait benefikoa edo berton, ezta? Todo queda en casa. Amentxe. Oxala, ea ba, asko saltzen duzun, bai? Ia lanan, bezkerrik asko. Zuri. Bai, ezkerrik asko, mila esker. Zuri, jo que se pueda igual. Eskerrik asko antigua. Guazen besterik gabe, egunen baten etorriko gara artizauak ikustera. Bueno, momentuz, estia, goxokiak eta ogiak daztatzeko gogoa daukat. Beraz, guazen eskerreko postuetara. Animo. Ai, compadre! Kaixo? Bota barik, Ezer bota barik, Dana ederto dago. Bai. Bitu nik belekeitzara, bakite, katalan, frantzes, ingles, bai. Zondo bitu ara. Neko zen nue, hori bermio da, barkatu. Zailo rekapaziteu, ting, ya está, bakot. Nakozu ator, jake gabonetan gauden, segaitik egitezu bar. Ez zu garraba, zugera. Miotarra, ez lekitxerra. Mezkla hibridua. Ez que Google deko barruan sartun da arek esatezte zelan trauzidu. Nahiko zunke ator, norbaiti eskaini edo, ai, kasi me sale, kasi, nahiko zenke ator,
neska mutil etxera, berdintasunen alde, Zen neska mutil guztiari. Bueno, hemen, inseparables, por la causa. Hemen dauden neska mutilak eskola publikokuak, batez ere. Ahí estás, pelotanaz. Ator, mutiletzera. Gizona, Pokémon cazao. Ez de los raros, hori da rarotakoa da, Pokémon de los raros. Etorri hona. Etorko da, ba. Guk ikusiten gu, beste guztizik ez tebe ikusten. No, nek bezot ikusten, Ez que, gero edizioa asko kostaten da, orduan, askotan enberdot ez editatzeko, eskerrik asko antigua, Igual, kompromesu baten sartu dutzut, beste ikusen zule guztien. Egia da. Neskak, mutilak, etorri antiguan postu ikustera! Bai urteztelek itxera, Abortxe betak. Bueno, ator, neska mutilientzako antiguaren partez. Ator, neska mutiletzera! Ator mutiletzera, gaztaina zimelak iatera, gabon gaba ospatutzeko aitaren tamaren ondoan ikusiko dut aita barrezka tamaren posatxeginez eragio mutil aurreko tambolinari Kastainak erre artia txiplitza plapon Gabon gaba posikikaro daikun Compañía, Compañía. baila conmigo. No. Pues nada, ya va, calabazak, Bueno, no, sí, es que English, ¿no? Because... Ya, no. Ay, vale, perdón. Pardon. Nire galdera da. Yo te hablo en euskera, te va traduciendo Google, no te preocupes. Nire galdera da, zer egiten du, hain neska guapa batek Santo Tomasetan. Conociendo, ¿vale? Conociendo. Eta disfrutando, eta nongo tarrazara ba? Vengo de América. ¿De dónde? ¿América? América. But where? ¿De dónde? ¿En qué provincia? Centroamérica, El Salvador, sí. Genial. Uy, 2 besos, Lejos. 2 besos. Es que ricasco. ¡Uy, tú! Pokémon de los raros, además. ¡Pokémon! Aquel es Pikachu. Bueno, alguno está... La palabra, estamos aquí, venga, alguno seguro que está llorando. Se le escapó el Pikachu. Pobre. Venga, de no, un segundo. Sí, pero joder, la pregunta más importante, ¿qué es lo que más te ha gustado de aquí de Santo Tomás? Bueno, todo el Keito de Santo Tomás, todo es lindo, Interesante. Nueva cultura, conociendo, aprendiendo. ¿Has comido el talo con chorizo? Sí, delicioso. Rico. José Loneya, que es un grupo aquí autóctono vasco de Álava, son pues a alguien para dedicarle, oye, pues para mi hija o para norbaiteri dedikatzeko José Loneya anaiak abestia, para mi hermana o no sé qué, para alguien, para ofrecerle una canción. Vale, a mi marido una canción bonita. José Loneya, la más bonita. La más bonita, vale. Es que ricasco, muchísimas gracias, Sobre todo por aguantarme, que ya es difícil, es que ricasco. Bueno, bakizu bere emazteare, emaztea ez gizona, ezta? Bai. Bere gizonarentzako José Loneyaken Oi, Urkiolan, andrazarrak eta gizon zarrak, vuelta que bilten dela harrizeri. Urkiolan, José Loneyak, desde Ecuador, qué lindo país.
Neskatila polita eta iraina, izan zinan ere zararain ere. Edertasuna agurra dakar baina, zure 30 urtearen truke. Pauntxo zarea zara, jarraitu horretan, baina printzerik ez da hemengo plazetan. Mutilazko bildu dira zure gana, bihotz minduta maitasuna esker. Eta ezin dozu aukeratu lastana, norbikain hori gintzaroten zaude. Hauntxo zarea zara, jarraitu horretan, baina printzerik ez da hemengo plazetan. Zararen gidare kultuna, askoren zabio zeko zana odio, zuk erreputu behar duzuna. Hauntxo zarea zara, jarraitu horretan, baina printzerik ez da hemengo plazetan. Hauntxo zarea zara, jarraitu horretan, baina printzerik ez da hemengo plazetan. Alabaren kapitala? Vitoria, Bizkaiko kapitala? Bilbao, Eta Gipuzkoako kapitala? Donostia, Nafarroko kapitala? Pamplona, Iruña. Iruña. Bromida. Laga dezaket nira ura hemen? Hablen herderas, por favor. Ah, no te preocupes. Yo te voy traduciendo, ¿Puedo dejar el agua aquí? Bye. Vale. Pero veo que, al depositar el agua, vences unas cosas tan, creo que deliciosas para mí. ¿Qué es exactamente? Zer da exactamente saltzen ari zena hemen? Son trufas de chocolate. Ajá. Non egiten diran, ¿dónde se realizan? En Gasteiz. Gasteizen. Vitoria, Bitxorin. Bai. Bueno, txikiak, baztertu bizkatxoa, deskerrezkuina. Es que, azkenean, Legión de fans tenemos aquí. ¿Qué tal van las ventas? ¿No la dijo salmentak? Pues estamos muy contentos, por eso hemos venido a Lekeitio, porque tenemos muchos clientes aquí y nos gusta mucho la feria y el pueblo y su gente. Vale, y la pregunta, gaur egiten ari garen galdera orokorrean, la pregunta que estamos haciendo en general, ¿has comido talo con chorizo ya a estas alturas del mediodía? Pues todavía no me ha dado tiempo, pero lo voy a hacer. Bai, bueno, hasta zure izena, lo más importante, ¿tu nombre? ¿Cuál es? Mi nombre es Lorea, como las trufas. Vale, Lorea, oye, muchísimas gracias y le dediquemos pues a su marido, supongo, ¿no? O el cuñado. Bai, mi marido. Vale, porque antes ya he metido la parte, Va, senarra, bere gizona, zelan da zure izena? Sí, muchas gracias, ¿el nombre? ¿Cómo te llamas? Ay, Alberto. Alberto, muchas gracias, es decir, Alberto de nombre, apellido, muchas gracias. Le dedicamos takolo, autuan, takolo piritzi borrotz, bai? Bai, Venga, oso ondo. Loreak bere senarrarentzako autuan joatea, takolo piritzi eta borrotz, bakizue, trafikoko señalak errespetatu behar ditugu. Les decía que tienen que respetar desde críos las señales de tráfico, Vale? Eskerrik asko eta goazen autora! Itxoin egon lasai, oraindako berdea, besterik ez nuen nahi, begiralde batera, eta gero bestera, kotxeak edi daude, ni banoa aurrera. Semaforo hori
batera eta gero bestera, kotxeak erdi daude, ni banoa aurre